Idanel, 60 urteko bersolari haiz. Euskal Herrian laudoriotuenetako bat, lautxapela, eta edozeinak nahiko lukeen kurrikulumuarekin. Andoni, 16-17 urte, bertso eskola, eskolarteko txapelketaren bat, eta lagunko arrela batek bertso afari bat antolatu dik. Beste fenomeno horrekin, da, ea hementxe daukek aukera, aprobetxatu. Zer jakin nahi dek, bersolari bizitzari buruz, eta zer galdetu nahi diok, horko maisuari. Andoni zuk badezu, eskarmentu traza, zure kurrikuluna, ez da hain eskaza. Lehenengoa egingo dut, galdera erraza, asko ligatzen alda, plazarikan plaza. Asko ligatzen alda, plazarikan plaza. Gure garaian entzun oigendun guk egan, ta orain zuzabiltzak regetoian eran. Baso egdia itjago musu osoa eman, guain musua egdia ta osoa edan. Guain musua egdia, ta osoa eda. Galdezka segitu, behar dut jotake, jakin mintzat hartzazu, ez baita atake. Hainbeste asteburu, kilometro neke, bersotatik bakarrik bizi aliteke. Bersotatik bakarrik bizi aliteke. Bueno, biziliteke naiz zaiadan tira, horretan nik egin dut, nahiko adiz dira. Atera bai naiz asko jendean dira, inliteke eunda berrogei saio urtean eginda, eunda berrogei saio urtean eginda. Eder begira edonor, aitzen da lanian, dena ez da urre, askon esanian. Jarririk hipotesi, txarrenian, zer esaten da ezer, ez da torrenian. Zer esaten da ezer, ez da torrenian.
Bai batzutan okertzen zaigunez brujula, esaldi tipiko bat, buruan xuxukla, guainzuk indiazun gixan, pasada sekula, bada itzigan gabe zukutzi nauzula, bada itzigan gabe zukutzi nauzula. Bersolaiek eskura, alkolaren xenda hori bi urtragokin ez liteke senda. Trukon bat egongo da esaidazu benga, alkolemia kontrol bat nola gainditzen da. Alkolemia kontrol bat nola gainditzen da. Edan da ez tezu oso ondo bukatuko, ta dezu karneta eta guztia galduko. Beraz edateari egilozuko, eta ez bota bertsoik ez dizu lertuko. Eta ez bota bertsoik ez dizu lertuko. Galdera ta erantzun, gendun txandakua, zutikan egona, ni etzandakua. Zu izango zerana, ni izandakua, aintzat hartuko detnik zuk esandakua. Aintzat hartuko denik zuk esandakua. Bueno, politia dijoa, eta guain dinamika pixkat aldatu ingo dugu. Biotako bati erakutsiko diogu bitxandatan ingo dugu, eta hitz ezkutu bat. Hitz ezkutu bat erakutsiko diogu biotako bati, eta besteak asmatu egin beharko du hitz hori zein den edo zer den. Galdera erantzunak izango dituzu hortarako, bai? Galdera erantzunak. Eta, bueno, publikoari ere erakutsi egingo diogu hitza, hasieratik asmatze prozesuaren parte izan dadin, bai? Hori, eta txantxonek ere ikus dezan eta proba grafikoa izan dezan. Andoni, zurekin hasiko gara, eman buelta mesedez. Hitz sekretua erakutsiko diogu Daneli eta publikoari. Eta gero, esandakoa, galdera erantzunez asmatu egin beharko dezu hitza, eta ondoren prozesua errepikatuko dugu Danelekin. Erantzungo aldi dazu galdetutakoan. Gauza gehiegi dago gaurkoan jokoan. Baina erantzun zazu zehatz eta jator. Zeri begira aitu zera aizu ba hor. Hor jardu naiz pentsatzen zer izan ziteken. Ba ideiarik
orain ez datorkite hemen. Gauza bat ote dugu edota persona. Bigarrena da, aizu, bai babide ona. Gizonezkoala Andre edo ez bitarra. Ez dakit nun otezun pertsonak iparra. Baina zerrote gendun gutxi gora bera. Berak esateko ez du oraingo aukera. Orduan hilda dago edo da mutua. Jarrai dezagun hilda dagoen jokua. Aspaldian hilaltzen edo oraintzu da. Zer jote da aspaldi egiten dut duda. 100 urte da aspaldi gutxi gora bera. Ba orduan izango du aspaldin tankera. Zerta dedikatzen zen horko tipo hori. Berak ere ez egin erantzunat hori. Ofizioi gabeko persona ote zen. Ofizioa bazun ta bere izenen. Bere izena altzun bere ofizio. Ez bere izena etzun beretzat misio. Etzen bai izango hau misiolaria. Ez misioan etzun bat ere saria. Orain esaitz da zubzuk, nun jaio zen ura. Ba etorri zaitezu Tolosa ingurura. Tolosarra ta aspaldi hil omen zen hori. Zapataria gendun erantzunat hori. Samaniego sandaliak egiten jardun altzen. Samaniego naukera hasia itzaltzen. Zer ikusik baldu inauteriakin. Oraingo hontan dezu bai Andoni jakin. Doinu bat baote du 8 txikia. Txikia du oso bat taundian erdia. Txikia du metrika, taundi berriz galtzak. Bai egiten zituen gerritikan pasak. Orduan izango da, tipoa galtza hundi. Bai inauterietan aitzen zan kantari.
Inauteriarekin zer ikusik baldu. Tolosantenak dula behar aldeta saldu. Beraz Tolosakoa da esan dezu garbi. Bai, ta azkar izan dut hainbeste ausardi. Azkar kasi zera zu kontuak esaten. Iskutatzea ez da ainona izaten. Beraz pertsona alda esahida zuzuk. Bueno, berekin ditu personaren batzuk. Beraz arlo bat baino gehiago badauzka. Bai, eta beti izan du kriston fama puska. Beraz famoso alda esazu egia. Bai, ta esango nuke famoso egia. Politikoa edo zibil bat normala. Uste dut bietatik ikusia dala. Beraz politikan ikusi aldegu. Bueno, politikoak horretan gaudegu. Beraz politikoak gera zure ustetan. Ez, baina politiko bihurtuak bertan. Mai honetan aldago personaje hori. Ba horixe ez dakit zer erantzun ongi. Ba bai edo eta ez erantzuna egesa. Mai honen baitan dago, ta ez zaitek kexa. Beraz mai hontan dago, utzi zazu garbi. Mai hau, ta beste mai hau, ta beste mai erdi. Beraz leku asko okupatzen ditu. Bai, hiru mai ezin da edo nunka bitu. Aina hundia aldaba, aizu pertsonaia. Lehen zer horrek zen neukan, hau aipatu naia. Badaen naizer hortzen ez dakitze esan. Bueno, Ebron deltara mugitu gaitezan. Aber, hemengo bat da, ez edo oker nabil. Mediterraneo aldera mugi zaitez mutil. Uste dut bai nahiko gertu daukadala. Orain jabetu zera nahi nuen bezala. Igual ez daukat gertu, ze igual ni naiz. Egia detaileak mugitu oidu maiz. Ezkerra edo eskubi, zein dugu bidea. Itxaso bat hartzea da nere idea. Penintxule Iberiko da bien tartean. Bika ere badauzka, hor letren artean. Zein egote daukaka, ez da gitan doni. Bakelos mutil deitu aurrerantza honi. Bueno, pertsona ote da. Aiz, ez da pertsona. Itxasoaren pista gendun pista ona.
Ez da izu izango botiako ura. Kaz hasi oz bukatu lehen nion modura. Akapatu dugu guk dala kanta aurkiko. Benga txalo zaparra zorionak mutiko. Ara, badaukagu azken gai bat, libreko ariketan aurretik, bai. Bueno, kirola gora eta kirola bera ibilizeat eta gure kirolari jarriko gea, lagunok 14 ordutako proban gaude. Danel, antolakuntzako voluntarioa zara, Danel, eta anoagunean ari zara lanean. Habituallamentuan, alegia. Denetarik daukazu eskaintzeko. Fruta, barrita energetikoak, edari isotonikoak. Iritsi zaizu Andoni ezin batean, eta mesedez eta favorez eskatu dizkizu kafe bat eta zigarro bat. Andonigatik kutxilloenun, aizu gaurkoan itxaro, ejetzailea fidela dugu, eta normala da klaro. Baino zigarro bat emandanik, gaur zuretzako akabo. Isostak nahiko badaukat baino dukadosikan ez dago. Ene Tolosan 14 orduk ez zuten ez falta sonik. Anuagune ontan ez zaie falta jakita personik. Zigarrorikan ez omen dute eta horixe nahi Andonik. Ile puntaban moztu ezazu eta horixe erreko denik. Ez diat babes gabe utzi nahi, gaurko honetan burua. Oaindik polita dago nez aizu, gaur aralak ingurua. Segi ezakik oraindik ere, falta zaik eta mundua. Iristerakon hartuko dituk patxaran eta purua. Nerezat beti kafe puruak izan du dituk biskileak. Ta erre edan izan ditut nik ipinitako guztiak. Bukatu eta eozein personak gozatu oidizkik bilak. Nik pazientzirik ez zeuzkat eta tartean behar dizkiak. Gaur oso gogor jotzen dik hemen gogorra baitago brisa. Aurki euriare hasiko dik zeruare zegok grisa.
Ta zigarrorik gabe geratu, zaigu gaurko ontan hitza. Ba, sentitzen dia taizak Andoni gogorra baita bizitza. Ni pentsatzen un antolakuntzak bazula hainbat merito. Ta pentsatzen un zigarro batzuk bazeuzkatek nerekiko. Edo ez dauka edo ematerik mutilak ez du begiko. Lekun berrira iritsiko naiz anerosi eta kito. Bai lekun berrin erosteko zuk, badaukazunez tokia. Baino zerua triste da egota, ez da oso irekiga. Beraz gaur hartu behar dut nik bai, jarrera bat egokia. Hien babesik estek izango tartu zagaterkia. Zigarrorikan espaldin badu, neri ez dit inportikan. Gorritin zegon puestoan eta neu bidalidet hortikan. Zergatik segi gazte honekin eztabaidan ikamikan. Lehen mailo asti joaten nintzen eta gaur gorrititika. Gaurko honetan ez emateko, geratu naizenez itxu. Horire nahiko gorra izaten da, zukre ondo badakizu. Paren tokatu zaizun ez horren, umen nobato mukizu. Amezketaino iritsi zaitez, felixek emango dizu. Amezketa da oso urruti, oinez enabil aintrebe. Igo aralarraldera eta ibil ninteke xelebre. Antolakuntzai barritak eta esaiezu ala fede. Barritak astu taintzat hartzeko barrako gizonak ere. Alpe irrigari geragu gaurko honetan burruga. Naizta zigarro eske asidan, hemen Andoni horruka. Eta oraindik hemen txedaugat aizu guztiz muturtuta. Ez dagoenik ezin eskatu, zuk neri ez bota kulpa. Eta gorritin tabakoi gabe geratu naiz bapatian. Olakoetan ingenioa jartzen zait bete betian.
Ta zigarro bat hor ikusi dut martxako kartel batian. Kendu egin diot hortxe baizegon ekista uben tartian. Zu segitzeko ere prestu azaldua. Bai, oraindik presko baitaukat burua. Bihar joan zintezke ondo gozaldua. Lasaia txaldean da, badegu mundua. Ta segi genezakezuk nahi dezun arte. Bejonde izula ez dut presarikan bate. Martxa hontan hartuko degu biok marte. Gazteaiek bateria haundia daukate. Baina zaharrak ere leloak ez gera. Bai ari zeran ezun erekin batera. Zarrentzako gaurra da biharren bezpera. Lehendik ere hartu du honekin jo luzera. Egaina deskolgatzen hasi ez da bauain. Oraindik izango nauk gaztea irelain. Beraz utzi pixua gaurko hontan nigain. Ire kurpilak igual egingo dik labain. Txintxetaik bota gabe egainak gainera. Garbi jokatzea gauk asko ze hobeda. Ideia onak datozkiko indik min gainera. Ez baitet joan nahi nigu handik etxera. Naiz eta zuk kopa hortan dopajea hartu. Nere ohitura hoiekin ez berriro sartu. Sartzen hasi naiz eta ezin dut bukatu. Beti pantan izan naiz, andoni barkatu. Nik hartu dedan hori ez da dopajea. Bihar izango aldek nahikoa ajea. Baina ikze gamara daukak viajea. Dopajea igual ez da potajea. Erortzen de hasi naukau da komeria. Denoi pasatu zeiguk hori dekegia. Pasabeak ditu haindik nahiko miseria. Bihar gaur bezalaxe eman aurpegia. Lehen kilometrorako egin eskapada. Atagatzeak eman oidit nahi ikara. Noiz luzitu behar dekaseran espada. Ni enauk luzituko antxe behar bada. Gaur nahikoa egin dit ez dago beharrik. Gaur gutxienez etzeik faltatu indarrik. Bertsonik ez deu bota ez da ere txarrik. Gaur dena sobran bihar dena alperrik. Hori ala izaten da bersoetan ere.
Biak jingo aldigu gaurkoak mesede. Gaur arro gabiltzana bihar bai xelebre. Lasai doa ja beti egiten det nere. Eta galduta ere pozigan etxera. Ezote aiz joango gaurkoan antzera. Pintzat nien auk joango kopa hoi hartzera. Eta bailen biziko erretiratzera. Ze markatakoa da kamioi eskoba. Batzutan botan nahi diot kastetan eskoba. Iantxe sartuko aiz barbarizen gora. Bide horretatik ganez goaz inora. Ba etzekitze esan, nijoa beraka. Hauxe beldur nuenik zakurraren kaka. Orantxe geisten nahi naiz barbarizko aldapa. Ba ondoa eta segitipitapa. Biharko sorte ona oparit diatnik. Sorte ona bagarrik ez tegu jadanik. Erretiratzen ia ez daukan lanik. Eskerrak animoak emateun andonik. Bueno, buka dezagun puntutako lana. Ia esan baidegu esan zeiken dana. Ta jada bukatuta dezu patxarana. Orain bota dezagun agur polit bana. Bueno, saioa ez da izaten, iraunkor eta betiko, horregatik analako baten horrela xedete etxiko. Egin dekun nahikoa eta nere jokoa. Eutxidet nahikoa tinko, plaza edeja izan zera eta mila esker kantabriko. Plaza edeja izan zera eta mila esker kantabriko. Hiru lau ordu pasa ditugu, jatetxe hontan gustora, ta hori bera gaur egunean, nere ustetan asko da. Hauxe giro bikaina, Danel eta egaina, giroa ere bero da, bersolaritzak merezi duta, segi holaxe gerora. Bersolaritzak merezi duta, segi holaxe gerora.